venga, hartu arnasa sudurretik, arnaz gora, eta bota, suave, sudurretik dena. Hautik handindet mekatxiz lamar. Venga, doain saiatu berri, sudurretik. Nere atzian da ona, ez da Helmrich jauna, Ez dago maniobra egiten Helmrichena, baizik eta Oier da, eta arnasketan aditua da. Oier, ateai. Zer moduz? Kaixo, oso ondo. Zomu zainituan? Obetu behar diar, ez da? Traketz samar. Traketz samar, mekatxiz lamar. Irizukaldian zemuz ikuste jaun. Bueno, arpegi ezaguna da, agian ezagutuko zue, baina guain arnasketan munduan zabiltza, ez da? Bai, hori da, futbola utzi nun, eta bueno, transizio momentu horretan, izan duen aukera arnasketan munduari lotzeko, eta horretan hain ez motibatua eta buru belarri horrekin. Ikusiko zuela unak ze garrantzitsua dan ondo arnastia eta aldi berian ondo jatia. Bueno, lagunak, hementxe gaude, Oier dabilok. Bueno, Oier, ze garrantzitsua da arnasketa, ez da? Bai, ongi jatea bezain garrantzitsua. Askotan, ze gaizki hartzen dugu arnasa, ze kostaite zaigu ondo hartzia? Bueno, bai, gizartearen portzentai handi batek ez daki oso ongi zertan datzan arnasketa eraginkor bat, eta bizkate jakitea nola arnasten den modu egokian importanta da, ongi oxigenatzeko gure gorputza oroko. Beti esaten dizuena, zurretik hartu, zurretik bota, hor batzuk ikusten dira, entrenatzen jata agua itxitata dana, ez da? Bai, horia korriente bat ari dena indarra hartzen geozta gehiago, ze kirola egiteko ere importanta da, ongi oxigenatzea, eta orduan kirola egiten izan bitartean ere sudurratik arnastea garrantzitsua da. Bueno, guantxe, asko ikasiko dugu arnasketan munduan, eta aldi berian ingo duguna da lupila prejituta, onjo krema bat, eta barazki batzuk salteatuta. Adi lagunak, saio bikaina datorretan. Bueno, lagunak, eta Oier, garatuko izuet pausuz, nundik noa ibiliko gehan, errezeta hoiteko garen. Ikusi zu hemen ze lupi eharra dakaun, behitu, amu eta guzti, behitu, amukin harrapatutako lupila, pena da, baino zatitu ingo deu, pusketetan ingo deu, irineti pasa eta prejitu. Irina, tempuratxo bat ingo jau. Eta geho horrei gainean, botako jau tomatia txiki inda, baratzuriare bai, eta pixka eta alinatu ingo deu. Lagungarri ingo ditugu pare bat gauza. Esan dizuten bezala, onjo krema bat ingo deu, hemen dakaun tipulina, onjo pusketa batzuk eta gero esnegainak inbirrinduta, gatza eta piperra puntua eman da, eta hemen ingo deuna da, bai patatak, tipulatxak, piperra eta alberdinia, goxatuko deu sartaian, onjo batzuk plantxatik pasa eta ere bai barazkitxokin naztuko deu, eta gero platera eratzeko garaian, bajarriko deu ohetxo bat onjo kremana, barazki batzuk albuan, eta hoi gutxi balitz, onduan lupila, bere alinitu egin. Ados? Pinta derra. Zemuz moldatzea izukaldian. Arna sartzen ondo. Bai, okerrago. Okerrago, katxik lama. Bueno, lasa, itxerrik itxagarraka jungo beha. Beitu, hemen, tipula txauek garbituko ditugu. Tipula bezala. Txortenak endu, puntxak endu, lehendabiziko bi geruzak endu, eta pusketetan ningo deu, azteko hemen goxatzen, eta gero bertara, botako deu bai piperra, berninia, eta patatak ere bai, bale? Ados. Eta ni bestalde, arraia garbitzen hasiko naiz, bale? Bueno, eta aldi berian. Zela bana txikiakin, hobe? Hobeto moldatze zeanakin. Ni hauek mosteko txikiakin moldatuko nintzen, bai. Inberte duna da behitu, lehendabizi puntxak entzen dugu, bale? Atzekalde bai kentzen diogu, eta tipulatxak desente geruzak eukitzitu. Lehendabiziko geruzak entzen dugu, oso fibratxua dela, eta xamurrenakin txiki iten dugu, bale? Eta arraia, ingotena da lomo erdila erabiliko dugu. Beste erdila horrutziko dugu, geroako. Eta ingotena da, gero, pusketatxotan, esan duguna, tempurati pasa eta prehitzeko. Bueno, taldi berian mingaina eman behar diogu hemen. Oier, kontatu, bueno, futbolari hoia, Osasunako jokalaria izan zea, bueno, beste talde gehiotan ebilitako izan altzea, bai, ez da? Bai, baina izan ez jokalari arraroa zentzu horretan, ze bakarrik eman urte bete Bigon, Zeltan, eta justo Osasunatik atan nintzela Txibraldera joan nintzen beste urte bete egitera, baina gainontzeko urte guztiak Osasunan, bai. Eta gainera Osasunan kapitan ibilizea, ez da? Zenbat urte izan zinan kapitain?
Ez horren bestez, bueno, ni aurretik ere bazien beste kapitain batzuk, eta 4-5 urte edo, egon nintzen, bai, besokoarekin. Horri besoko agartzia horri kurriña hemen garri izan biharrik, ez da? Bai, erantzunkizuna handia ere badaz, azkenean saiatu bazara ere giro ona bermatzen, aldagelan, eta zelaian, eta, bueno, bakizu, diplomatikoa izaten, eta... Hori kostatuitea batzutan, ez da? Batzutan bai. Eta nola eraman zenuen hori, nola izan zan zure futbol ibilbidea? Zenbat urtekin hasi zinan, eta noiz arte ibili zinan hor buru belarri? Pentsa, nik ez nuen sekulare usteko eginduan ibilbidea egingo nuenik, ze, bueno, ni futbolan moldatzen nintzen, baina ez nuen espero lehenengo mailara iriste hori, ez? Eta poliki-poliki eta zaratan dirikatea gabe, pues, joan nintzen etapak erretzen bezala, eta bani joan, Osasunan bigarren taldean igo nintzen, gero batean eman ziaten aukera debuta egiteko lehengo taldeakin, eta poliki-poliki hasieran protagonismo handik gabe, baina gero joan nintzen protagonismo hartzen, eta 15 urte eman ditut. 15 urte, Bai, izaten, 15 urte, bai. Eta nola izan zen bukaera hori? Bueno, azkenean adina... Ez dia politak izaten bukaerak, ez da hor? Ez da resa, asimilatzen, ez daudela ja zure betiko taldean jokatzeko moduan, eta paso mamar diozula ere jende gazteari, eta hori lei de vida da, ez? Azkenean 37 urte nitula joan behar izan nintzen Txiprerako abentura hori bizitzera, eta oso eskertuta Osasunakin eta futbolakin orokorrean. Bikain. Bueno, ondo bukatu ban ibilbidea, oso ikana zeatik anorazko errenak bukatzen die, eta izorratuta, eta... Bira, hori zen gauza bat neukana oso argi futbola uzten duenerako nenula fizikoki ongi egon. Zenbait dut 3 seme alaba, eta gero ere kirola egin nahi nuen gerora, eta orduan, ematen nion garrantzi handia, bizitza kalitate hori izateari. Mantentzeari, bai. Ona. Bueno, hau, barkatu, Moztu behar dut. Hori oso ondo, hau botako dugu hemen zaborretara. Eta hori, guain, hori, pusketa txikitu, zure kontura, ez da kuido ikan. Txiki? Holaxe, ondo, bai, Juliana bezala esaten dana. Vale. Ezin hobe. Nik hemen ningoitutena da hau, beitu, ondo dakau, ja, eskatei gabe, eserre gabe, espinei gabe, tengo duna da moztu, gero tempurati pajasa eta prejitzeko. Bueno, eta hoi bukatu zan, eta nola hasi zinen arnazketan munduakin? Nola emantzen duen paus hori? Zikusten zenun, bihar bat zehola ondo arnazteko edo... Bai. Ez que pentsanik, esan dizut, 15 urte eman ditut futbolean, ez? Bai. Arnazten al nuen moduan, ez? Azkenean pulsazioak eta bihoztaupadak gora doazenean, arnazten duzu, alduzun bezala, agotikan eta kasi kitolarrian, ez? Eta orduan topatu nuen interneten trasteatzen, konpainia bat non esaten zuen nola zen arnazketa funtzionala, eraginkorra. Eta horrek deitu zian arreta pila bat, ze ni futbolean egon nintzenean, ez zian inork horren esan nola arnaztu bertzen duen, ez da? Hori da, eta orduan esan nuen jobar, investigatu behar dut. Eta formakuntza jaso dut, eta iruditzen zait erraminta bat superinteresgarria. Noa juntzea horren formakuntza ikastea, nola? Online egin dut. Online egin dut, da konpainia bat, liderra arnazketa funtzionalean, mundu mailan, Irlandan dauka sedea, eta da Oxygen Advantage, da oxigenoaren abantaila, itzulita euskerara. Eta abantaila asko kirolean, orokorrean, baina baita ere jendearentzat bizitza kalitatean hobekuntzak somatzeko. Bikain. Eta zehazki, zertan datza, ze zeiten dugu gaizkien azkenian. Ni bakita, ni ezat ikusten detenian jendia espatrapuakin hauian jarrita, esate, bueno, ni ito ingo nintzen hor. Zeratik, batzutan bihar de, baina arnaza, baina zurretik ez dana sartzen ebai, ez da? Hori, beldurra ematen du pizkat, ez, jakitea, haua estaltzerakoan, ongi arnastuko dugun edo ez, Ze, beti izan da, gizakiaren beldur horietako bat izan da, urarik gabe geratzea, janarik gabe geratzea, baina batez ere, eta beldurra handiena eman diguna beti da, arnasaik gabe geratzea, ez? Eren horrek, nahi du, hiltzen gaudela. Hori da. Orduan, rinbardiaren biziko proba batzuk, jakiteko arnastu dezakezun sudurretik problemaik gabe, kogestioren bat baldin badaukazu, edo... Esitotzeko koordinazioazen bitarrian, ez da? Edo obstrukzioren bat baldin badaukazu, baina azken finean da, arnasketa funtzionala da egiten dena sudurretik arnastu, diafragma erabiliz arnasten dena, eta modu isilean, bai? Zer ditziozu modu bisiblean? Isilean. Bale. Eta gaur egun izartean, goazen ez korrika eta pesaka toki guztitara, arnasten dugu asko ahotik, eta bularraken, orduan hori ez da egokia. Diafragma, esaten dana hemen beiko zabaldu ondo, ez da? Zabela ondo bete, eta beraino ondo in, ez da?
Bai, zen horrela ematen digu tokia birikei, oxigeno guztia joateko birika guztietan zehar. Bai, birikak kanpoka ezin diazi, zeratik saietza dazkau, baina azkenean belaka margen gehiago dakau, ez da? Bai, perfecto, hori da. Ona. Nik inun hor bai, amnea kurtso bat inun, bere garaian, eta asko intezioen, nola esan diazu hemen gendenian, hemen dakauna, hemen nik esaten dut, entrekula esatea, jateko erabiltzean, baina hemen barrundazkaun... Diafragma? Bai, diafragma ez da. Diafragma hori landu alda, eta hori aldeu landu, eta elastizidadia eman, baina ezurrei ezin dio eman. Hori da kontzeptua. Eta nola astezea lantzen adibidez? Hartzen dezu pertsona bat, etortze zaizu, eta nola astezea lantzen? Bai, lehenbiziko egiten dut berarekin bilera bat, baloratzeko bere arnasketa ze puntutan dagoen, edo nolakoa den, bai? Eta egiten dugu galdetegi moduko bat ere, eta horren arabera nik jasotzen dut informazioa eta diseinatzen dut entrenamentua modu batera edo bestera. Lantzen biomekanika, biomekanika da, arnasten baldin badugu larretikan, erakustera arnastera diafragmarekin, eta gero biokimika ere erakusten diot, biokimika da gaz trukea, guk arnasten dugunean arnasten dugu oxigenoa, eta botatzen dugu CO2. Eta hor oreka bat egon behar da, jakin behar dugu arnasten behar duguna, ez gehiago eta ez gutxiago. Igual, denboa berdina ez gehiago behar botatzen da jasotzen? Denbora desberdin egon behar geha, edo... Hori da, zen, arnaz maiztasuna minutuko esaten da egokiena dela 6 arnasketa minutuan, eta jendeak askotan arnasten du behar baino gehiago. Bai, hori da. Nigo behin konturatu nintzen, barkatu jamoztea, baina behin junitzen Mexikon zan gainea. Eta junitzen bombonakin urazpira. Bombonakin, hori, bautizo esaten duen horietako bautizo bat inun. Eta bombona ganun momentu batian. Eta tipoak hori esan zin. Karo, urazpira sartu zira eta izan... Claro, hiperventilando, ez? Hiperventilatzen, eta bombona ganun momentu batian. Eta behin 10 metro urazpira neon da... Gabe gatu nintzen, eta nigo nintzen gora eta esan zin. Karo, zu esaten zuen bezala, segunduan nimi behar da, 6 edo 8 aldiz, nik iten 20 aldiz. Eta gelditu nintzen, oxigeno gabe. Ai, ama. Eta, bueno, barkatu ezak izen moztu izuden. Nola zer jaten dugun eta zenbat jaten dugun, eta zenbat edan, eta zenbat... Hor ere, zer ikusia daka? Ez, zer ikusia daka, baina esan edo dutela. Zenbat arnasten dugun, eta nola egiten dugun horrek ere, kriston garrantzia. Zen da gauza bat egiten dugun egunean 25.000 aldiz. 25.000 aldiz? Pentsa. Karo, eta egiten dugu pentsatu gabe, ez da? Hori, automatikoki. Eta esaten da, gaur egun, bai... jogak eta holako gauzak egiten duzu, pizka kontzentratzia nola hartzen dezun arnasa, ez da? Bai, eta horrek ere laguntzen du, hori egotera lasaiago, estres maila jeistera, eta kontzentrazio maila areagotzera, eta, baitu onura asko egia esateko. Bikain. Bueno, olarru salia altzea. Ez asko. Ez asko? Ez. Igual honekin ideia aldatuko ikusiko zuen, Lumea jungo geha, Lume Bilbao, eta bertan, inten due eundoko olarruan. Beste hain bagauza, baina olarruan adituak dira. Oazen ikustea. Kaixo Joseba eta konpainia, gaur Bilbo erdigunera etorri zarete Lume pulperia ezagutxera. Bagoaz. Udan gon bat pulperia ezagutu zenuten, Zurbaranbarriko auzoan, eta gaurkoan gure proiektu berria ezagutxera etorri zarete. Lume pulperia abuztuan zabaldu genuen, eta esan bar dugu oso harrera ona eduki dugula gure bezeron artean. Eta gure ubikazioa esan bar dut oso ondo kokatuta dagoala, Bibordian, Kolondela Arrategi 14an. Dekorazioari dagokionez, ikusten duzuen bezala, gure tokea emun dugu eta pixka bat kanaia egin dugu. Jose Arroiok egin du, nire aitaren lagun mina. Olagarroak daukagu jarrita horman, nasa bezala daukagu mailak inguratzen, nasa hauek dira olagarro harrapatzen duten tresnak. Nire aita ikusten duzuen bezala ardozalea da, eta horregaitik daukagu ardoen eskaintza zabala. Gure sukaldaritza tradizionala da, baina egia esan behar da, momentu batzuetan asmatzen dugula gauza desberdinak eta sartzen dugula plater desberdinak. Baina oinarrian sukaldaritza tradizionala da eta kalitatezkoa. Eta orain gura baduzue joango gara sukaldera gure plater izarretako bat egitera. Gaur Olagarro Galizarerara edo afeira egingo dugu, dakizuen ez hau Galiziako plater tradizional bat da, eta Galiziatik hemen Bilbora ekarri dugu.
Bueno, hasiko dugu errezetarekin, osagai nagusia olagarroa da, nola ez? Eta, bueno, olagarroa izostuta ekartzen ditugu, batez be Galiziatik, guk olagarroa hartzen dugunean, desizostatzen dugu, garbitzen dugu ondo hanka-sanka, eta gero egostera eramango dugu. Hiru alditan sartu eta ateratzen dugu uretatik, beldurtzeko eta bere fibrak apurtzeko. Nire aitona amona, iaia 54 urte etorri ziren Galiziatik Bilbora, eta Gonbat pulperia ezagutzen duzuen bezala hasi ziren errezeta hau egiten, eta bueno, handik atera da guztia. Ez dugu aldatu ezer, tradizional erara da, ni jaio baino lehen. Eta bueno, uste dut hor dagoela sekretua. Eta esan behar da, errezeta hau arrakasta handia daukala. Egunon batean, 7-8 olagarro inguru atera ditzakegu. Eta olagarroaz gain, dakizuenez, gure txuletak oso famatok dira ere bai. Eta horregatik, dauzkagu oso parriak bereziak gure maietan. 50-55 minutu inguru uzten dugu osten, eta gero ja prest dago mozteko eta egiteko. Eta gurrezko plater baten jartzen dugu. Olagarroa plateratu eta gero, katxeloak mozten dugu, eramaten dugu ere osten, eta ja amaitzeko gatsa, aianako gatsa jartzen diogu, eta berazko piperra hutsa. Oliba jartzen dugu, eta gero ja daukagu prest jateko. Bueno, Joseba, hau izan da gure gaurko proposamena, eta hemen itxaroten zaituztegu. Eskerrik asko. Agur. Hau pabikote eta hoi da hoi olarrua, ze itxura, ze jarri altze gogo pixkat olarru bat hartzeko, eh? Bai, baina nik nahiago igual onjoak, Bai, ditu kontua, naparraek eta, Bueno, dana ona, bezarka da hondi bat eta jarraitu horrela goxatzen, da goxatu erazten, da betiko tradizioa mantentzen. Bueno, bezarka, zu bigon ibilitakoa, zea futbolian, han olarrua eta itxaskik eta jango zen itun, ez da? Bai, itxaskik bai, percebeak eta... Olakoak, bai, olagarroa baita ere, baina ez da nire favoritona. Ez da favorito, jo, gauza eharra, nia amorratua. Bueno, guain hau ez zuritu, zuri gailu emango jat, vale? Zuritu ostian, moztu, hola, ez dakit, panadera bezala, baino, erditik moztu nadazu, apoiatu eta gero xerretan indu, vale? Vale. Bueno, zure kontu. Eta bestalde ingotena da, nik perretxikuen, kasu hontan ontuen krema martxan jarri, ingo deuna da hemen tipulina jarri, eta gero binagreta prestatzen jugunez, txerek etxarraka. Bueno, badaukat galdera bat, bota. zuretzako hain adinezela patatak zuritzen, bai, usten badira zu galdetzen, noski. patata tortillazuk nola egiten duzu? Nola tipulakin edo bakarrik patatakin? Zer iza, nizorratu nahian nahi edo? Badaukat hor eztabaida bat nire lagun batekin, eta gero esango ez duzegaitik. A ber, nik esaten, nik tipula eta baratzuri gabe igual zukaldatzi hau txingo nun. Azkenian, hori gure jakien oinarria da. Tipula gabe alda tortilla jan? Bai, baina nik tipula dakan goxotasuna amorratuan ez, asko gustatzen zait. Nire ustez, bihar du tipula. Gero, bakizue, etxe bakoitzian, era bat egitea dira gauza, baina arnaza ondo hartu bihar da, Igual du tipula giro. Tipula esaten du, gauetan da loiteko eta hola zaudenian tipula jartzia hona dala, ez da? Guk seme alabei jartzen diogu etxean, bai. Bai, ez da? Beitu, tipulare, arnaz hartzeko ona. Orduan, patata tortilla tipulakin. Bira, nik kontatuko ez zergaitik galdetu dizudan, ze daukalagun bat, bai? Esaten duna, patata tortilla, hitzak berak dioen bezala dela patata eta tortilla, arrautza. Patata eta tipulakin tortilla. izango izateke patata tortilla con cebolla, edo patata tortilla kalabazinaki. Gatzik botatzen ere ez, no? Oso ona, oso ona. Polillo gabe prekitzeizkiko, nola prekitzeik, en el fly rayero ese. Oso ona. Ai, ama. Bueno, hemen etxe gakoitzian da ona, eta ondo goxatuta balin badago, dena ona. Arrautza ona eta patata ondo potxatuta balin badago. Zandia zuertitik? Bai, guain hola ondo apoiatu. Vale. Betu, nik uretatik pasako izkizuta, bitartzen hau horra bota sakarra txira. Bai. Bueno, arnaz hartzeko ondo. Zendia ekartzitun onurak ondo itia. Zezate izu jendiak behin zuegana jun, arnaza ondo hartzen astea, eta ze onura astea. Garritu haitut eskua. Bai, noski, lasai asko.
Pentsa, ongi arnasten baduzu, Bai. esan nahi du, oxigenatzen duzula ongi zure gorputza, ezta? Eta ongi oxigenatzea zure gorputza esan nahi du, zure eunak, organoak eta orokorrean zure gorputzeko sistema guztiak, iristen dela oxigenoa, zelula guztietara, eta zelulek behar dute oxigenoa elikatzeko, energia sortzeko, eta gero zure aktibitateak eta egiteko egunean zehar, eta indar gehiago izatzeko eta gogotsuago egoteko. Orduan, nik esaten dizut, por ejemplo, ongi oxigenatzen baduzu adibidez zure garuna, edo gaizki oxigenatzen baduzu, nola uste duzu izango dela zure pentsamenduak? Claro, obiak ondo oxigenatuta, ez da? Askoz abilago ibiliko zea, eta etzea, nekatu ingozea gehiago ere bai azkenean, ez da? Positiboagoa, ez, ideia hobeak izango dituzu, argitasun gehiago, aldiz gaizki oxigenatzeakoan, negatibitatea handiagoa, ez, pentsamendu txarragoak, eta hori orokorrea gorputz guztiakin, eta bauzu energia gehiago disponible eguneroko gauzutako. Esango dikotea, gaizki oxigenatuta zaude. Oxigenatu zaite ondo, pentsamentu hori eta gero. Baina, ze garrantzio, eta akzenian ondo oxigenatuta zaudenean, muskuluak eta danak hobeto dijoaz, ez da? Dena funtzionatzen du hobe, bai. Eta baita ere, diafragmakin arnasteakoan horti pasatzen da nervio bago delakoa, eta hori da gure sistema nerviosoan nervio importante bat, eta horrek laguntzen du erregulatzera zure nerviosistema eta egotera lasaiago, sistema parasimpatikoa da, gu gaudenean eroso, gaudenean lasai, bilatzen dugu seinalea, dena ongi dagoela. En cambio, arnasten badugu asko eta otik eta bularrakin, ematen diogu seinalea gure gorputzari gaudela, alteratuak, arriskuan gaudela, eta hori da gertatzen zeguna gehien bat. Entzun da dakat, jaki aldetikan ere bai, ondo arnastiak, onura dakala digestio hon bat iteko. Baitare. Zeatikan azkenian, ehundikin arnaz hartzen desunean, ez dezu masajeatzen zabela, baina zabalakin hartzen desunean arnaza, nahi hori zabelare masaje txiki bat ematen diozula, ez da? Erabat ados, bai. Eta zen zabelakin baino diafragma erabiltzean, diafragma arnasterakoan jaisten da beraka, eta egiten du masaje moduko bat gure sabelaldeari. Eta horrek laguntzen dio ere, digestio prozesuan, hori da. Eta adibidez, zen motatako jendia jute zaizu, nola jute zaizu? Kirolak igual futbol talde guzti batei, edo jendia personalizatua, o ze jendekin iten dezu lana? Bira, ni izan naiz futbolari bat arraroa, eta horrein azalduko, ni futbolean aktibo nengonean, ez nun sare sozialik eta, baina, karo, formakuntza hau jasun nuenean, ikusi nuen beharra, pizkat, nire zertan ari nintzen hori aditzera emateko, ez da? Instagramen jarri dut pizkat nire nondik nolakoak eta zertan datzan historianek. Eta lan egiten dut, individualki jendeakin, batez ere nolanik kirolaria izan nahi zen, etortzen zaite, durbiltzen zaite, kirolean ari den jendea amaterra eta horrela, baina baita ere harina beste edozen jenderekin, ez da bakarrik kirolari zuzendutako gauza bat, haizik eta... Arnasketaria. Bai, jende orokorrean jendeak ikusteko onura horiek eta bizitzeko eta bere bizitza kalitatea hobetzeko. Eta harinez ere talde batean, Nafarroan, Burlaez izenekoa, 3. mailan dagona eta jokalariekin ere arnasketa hori lantzen. Ona. Bai, beraien errendimendua eta hobetu nahian. Bai, eta horrein hasi berria naiz, hilabete bat damagu eta ikusiko dugu, a ber. Tekinak edo nola ebiltzen dian. Bikain nola zoaz horrekin, ezin hobe. Nik uste bukatu gala, ez? Ondo, bota betara patatak, eta alberdini ere bai botako deu, baina osua ez botako. Ni uste behitu, pusketa botako deula, eta nahiko izangoa. Nola ditu diozu, euskeraz? Alberginia. Alberginia. Bai, hau ingozuna dale bai zuritu, eta patata bezala moztuko zu, bale? Eta bertara botako deu. Hoi lehenu bota deu, zeatik denbora gehiago bihartu bai patatak eta piperrak, alberginia pixka bere ondo botata, ondo gelditukoa. Ondo, bueno. Orain egin badizut, berriro proban jarri bat zaitut. Arnasketakin? Bai. Edo beste galdera badakasun erezako. Zuritu hau, zuritu honekin hobeto. Bai, honekin, hori de. Horrekin hobeto moztuko. Etu barri zutea badakizun zein den pertsona batek gehien hartzen duen elikagaia edo alimentoa. Gehiena? Bai. Dauka trampa, Bale, baina gehienak izakitan izan behar du, ez da? Pertsona batek esan dezu. Hori da. Lehenago esan dizut zeo, zer? Bai, Patata? Ez, oxigenoa. Oxigenoa, bale, elikagaia da, agia, ados. Bueno, horrela izan daiteke, ez? Zelulak behar dute energia sortzeko eta oxigenoa elikagai moduan, eta... Leheno esan dezu, zenbat mila bider ematen dio arnaza egunian? Askotan. 25.000 inguru, bueno, depende jendea. 25.000 inguru. Bai.
Eta, adibidez, hori gauetan gertatzea, batutan igual zurra eta pauta dakazu pixka, eta esnatzea eta haua lehorra, hola arnaz egiten ibiltzegatik eta hori ere bai ekiditeko daude trikimainak. Badia, trikimailuak, baina horregatik... Zaiago da, lo zaudenian konturatzea nola hartu arnaza, ez da? Inkonstenteki, batzutan jendea joaten da arnastera ahoarekin, eta altxatzen bazara goizean, ahoa lehorra duzula, esan nahi du, egon zala ahoa irikita arnasten. Eta orduan, tapatu dezakezu, bai, espadrapo batekin, edo mioteip izeneko beste trikimailu batekin. Bildurra emateu, ez da? Oera, egun espadrapo gina bat apauta. Lehorra, daño, geho, ze jarri ez du, geho. Ostras, supervisio batekin ez da ez gertatzen. Ja, supervisio batekin, aurrenengo eguna kontrolatuta, ez da? Hori da. Bai batzutan gertatzen zait, mokerakin ahonian da, mokokin da gaubenian, eta gero zurrunka gehiago itea ere bai, ez da? Bai, hori da. Horretarako ere balio du, hau tapatzea. Eta importantea da, porque ematen baditugu 8 ordu edo dena delakoa lo, importantea da bermatzea lo gauden ordu horietan, sudurretik arnasten ari gaela, ez? Eta horretarako egiten da. Eta orduan ere bai onurak etortzen dira gauez, gehien bat, etzea altza berrura eratea. Zeratik, nahi gertatzea batutan, hori da, sekotia, eta zea, ur baso bat eratea, eta ur baso eran, eta gero gaina txisaguria, gero gaina txisaitea. Bai. Azkenean hori da, zuke lantzen baduzu sudurra, horretarako diseinatu zigutela sudurra, arnasteko, hau dago, hitz egiteko, jateko, edateko, abesteko, eta sudurra dago arnasteko, orduan, zuk lantzen baduzu sudurra, lehen zenituen muki horiek badoaz poliki-poliki desagertzen, eta dena da gurpil bat, ez da? Onurako, ez da? Bai. Pikai, nola zoa, labana esan dek zukalden ez aizela ondo moldatzen, baina emate jok, emate jok. Tokatzen zait batzutan, Tokatzen zait batzutan? Bai. Betu, lan bat emango jat, betu, esan deu, atal batzukin ingo deula krema, eta erabilituten borrak krema iteko. Eta gero, txapela hauek ingoitugu salteatu. Baina, lurra pixka daka, eta horun emango izuten hemen papel pixkat, ezetasun puntxu batekin, eta jungo zea txapel horiek txukuntzen, bale? Ados. Nik hemen enbor txukunen egotaitu, eta hoi ur pixka gotako jat, pixka trampa da, baina ur pixka gotako jat, eta goxatzen jarriko ditut. Honei, bi buelta emango eski jau, eta pixka gehiago inda daudenian, guendikan patata oso gorra dago, pixka gehiago bihuntzen dianean, ordun botako jo, Albert Ginia eta Ana Barroa. Vale, hau listo. Ongoak dira, onjoak, edo hori ez da esaten. Naparrak. Hemen. Ai, ama. Guge askotan esate, onjoan ungoa dira, menditikan ekarritugu. Bai, egia esan, paraje harrian bizizate zuek kontoka. Hemen hartu ditugu, kostalden hartu ditugu, udaberri hasieran, gio, ez dakit urgehiegio da hon, Oan ja, Naparro aldetikan ja area hasi geha juten, bai. Baina ez dira asko atera, bai, eta ez dira asko atera urten, ez dakit, iaz izan zen Kristo nestanda. Lehen urtean gaizki oitu ginen igual, ez da? Hori da. Bai, egia da. Baina esaten dute ura eta temperatura leunak behar dituela, eta... Eta urten pixka fresko dabil. Hori da. Urtia eta, bai, bueno, ondo. Eta zuen nundik ibiltzezea? Esango aldi guztien azpitzen ontuak. Bai, atenun aurten pasea Irati aldean ibiltzen gara, eta inguru hortan, Pirineo aldean. Ondo. Bueno, hementxe, egia esan fresko dabe behitu, barruan xamorri gabe, arrak tronkituak. Gauz altzaiteko, berez tronkitu hauek ere, buelta manda kistonak dira, baina, bueno, gaur nola bi gauzetako bihar genitun, batzuk barroa, gio hau, sukaldatzen ean pixkat esnegaina botako jau, eta birrindu eta gatza eta piperran puntxua jarri, eta hauek, itxura hartzen nahi dira. Bago, atxerrek etxarraka. Bueno, eta... Jarraitzaldezu kirola iteno, futbola utzi zendunetik ja alde bate hautzezu kirola. Forman zaude, ez da? Jarraitzezu zerbait iten? Bai, a ber, zaintzen naiz pixkat, baina nire asko obsesionatu gabe, ez dakite, astean bitan edo pixkateko putza mugitzen dut, baina... Eta ze egiten dezu, lagunekin da futbola jolaztea eta jutezea hola, edo... Hori bat ere. Frontoira, o bizileta, o korrika, o zeitezu? Ez, egiten duana da pixkat gimnasioan entrenamentola pixkat funtzionala edo gidatu bat, pues pixkat gorputza orokorrean. Espatrampoa jartzezu hauian? Ez, hauian bai. Hauian. Ez, entrenatzen doa mitartean, ez. Zuk ez dezu bihar, ez da? Ja, hartu dut martxa eta egiten dut dena sudurretik. Dana sudurretik, Bai. Eta etxea batzutan,
pixkat itota gelditzen, pixkat gehiago bihar bazu, usten zea trampa pixkat iten da... Egin dezakezu, Bai. Hori da. Baina horrek esan nahi du, bazazela zure ritmora, baino gehiagora. Ja, lasaitu inbihartzea ala. Hori da. Horik markatzen du, arnasak, sudurrak markatzen dizu ze ritmora joan bazaren. Baina, claro, esango jazu, eta futbolean adibidez... Esprinear bota eta geho, ja. Pues hor, behar denean ahotik hartu, eta listo, sprint bat edo... Errekuperatu pixkat, eta geho normalidadea gueltatu, ez da? Hori da. Bueno, guain, beste reportera bat ikustea jungo gea, perratxiku martxan, patatak martxan, hemen ingo deuna da, ja, alberninia bota. Eta gero onjo markatuko ditugu, vinagretain eta lupilla tempurati pasa, eta bitartean jungo gea usurbilia. Handao, az, nutrizio zentruan, andoni gure zai, eta aholkuak emango izkigue, baraurik kirola egiten ibiltzen dianak, ea ondo gaizki zer nola eta bar, guazen ikastea. Eguerdion, Joseba, berriz ere hemen gaude, az eta nutrizioan. Gaurkoan, baraurik entrenatzeari buruz hitz egingo dugu. Zenbat jende zautzen deu, baraurik entrenatzen duna. Kontutan hartu behar deu, baraurik entrenatu nahi balin badeu, ez dala gozaldo horretik bakarrik entrenatu behar. Baizik eta grasen erabilera kontutan hartu nahi balin badeu, aurreko egunetoko otordutan ebai zer jaten deun garrantzia daka. Hortako lehen da bizi ulertu berduna da energia iturri bide desberdina ditugula. Alde batetikan karbohidratuak, patata, arroza, makarroiak, ogillak, hau edenak ematen diguten mantenu gaia da, eta bestaletikan grasa. Grasa ditugu bai elikagaitan, edo bestela gu gure gorputzen jasota baita ere. Orduan, aurreko egunean, egin berko genuken lehenengo goza izango zen, otorduetan karbohidrato razio horiek jetxi. Zertarako gure energia iturriak, bai glukogeno muskular eta gibeleko glukogeno aldetikan, baju egon eta gure gorputzari erakusteko grasak erabili behar dituela momentu horretan. Orduan, hurrengo egunean, gozaldo horretik entrenatzen badugu eta gure energia maila karbohidrato aldetikan bajua bada, orduan bai grasak erabiliko genituzkela. Horrek ez du esan nahi, grasak erabiltzeak argaltzera eramango gaituenik. Baina bai entrenamentu efizientza bat egitea eta guk grasak ondo erabiltzen ikastea. Horrek ekarriko dizkigun onurak izango dira bat, grasen metabolismoaren hobekuntza bat, horrek esan edu guk intensitate bajuko entrenamentutan grasak hobeto ebiliko ditugula normalean baino, eta bestalde errendimenduari begira glukogeno muskular eta gibeleko glukogenoaren erreserbak altuago mantentzea. Zertarako? Lasterketa batean, txirrindularitzako beste lasterketan, edo beste edozein momentutan, energia asko behar dugunean, gure gasolina karbohidratua direnez, kantitate gehiago izateko. Baina argaldu nahi balin badugu, oso garrantzitsua da egunean zer jaten dugun energia kantitatea guk behar duguna baino bajuagoa izatea. Hau da, goazen pentsatzea pertsona batek gastu energetiko totala egunekoa 2000 kaloriakoa dauela. Orduan, 2000 kaloria baino gutxiago jango balitu, hau da, 1800 adibidez, pertsonarik argaldu egingo luke. Baina baraurik entrenatzen duen pertsona batek 2000 kilokaloria baino gehiago jango balitu, ez luke argalduko. Beraz, hau esan da, baraurik entrenatzeak jakin behar duguna da, ez digula argaltzera eramango. Argaldu edo ez argaldu, jaten dugun kantitate kalorikoaren baitan egongo da. Baraurik entrenatzeak alde positiboa baditu, baina baita ere negatibo batzu baditu. Hau da, goazen adibide bat jartzera. Crossfiteko entrenamentu bat egin behar balin badugu, intentsitate altuko entrenamentu bat denez, jakin behar dugu gure gorputzak energia iturri bide bezala karbohidratuak ibiliko dituela. Orduan, nik aurreko egunetatikan, karbohidratuatikan baju balin banago, eta entrenamentu intentso bat egitea balin banoa, pajara moduko bat edukiko genuke. Eta horren baitan, errendimentu txarra eta entrenamentu txar bat etorriko litzake, eta baita ere, mareoak edo gaizki egonak. Aldiz, entrenamentu bat badute oso intentsitate bajukoa eta denbora aldetik ere ordu terdi, 2 orduko entrenamentu bat, baina oso lasaia, orduan nahi izan ezkero eta helburua grasen metabolismoa entrenatzea bada, bai izango litzakela gomendagarria baraurik entrenatzea,
baina berriz esango dizuet ez pisua gesteko, baizik eta grasen erabilera entrenatzeko. Gaurkoz, hau izan da Ana, esperoet kontatu dizuetenak zerbaitetako balio izatea, eta behin hau jakinda, ondo entrenatzea bai baraurik edo baraurik ez denean baita ere. Bueno, ondo jarraitu eta nahitzen arte. Agur! Hau Andoni, eta gora ire aholkoa, zeatik egila esan, askotan jendiak, ez da, sare sozialetan gauzak ikusi, eta azten da bere kabuziten gauzak, eta ze garrantzitsua da nutrizionista profesional batekin itia historia hauek, ez da? Ba, importantea da, askotan esaten duzuna, guk egiten dugu gure kabuz asko, ez, medikatu edo gauzak egin, eta importantea da. Eta goen deta oingo, eta bestia ingo, eta askotan indarra galtzen nahi gehi irabazten berren, ez da? Oski. Ba, mila esker, Andoni, eta hurrengoan ez zure zaiongo beha, aholku honak ikasteko. Bueno, hemen din behar deuna da, bertan, sartuko ditu behitu hemen dakau, tipulina, baitare, ontuak, botako jot gatza pixkat, eta hauek esne gainakin birrinduko ditut bertan. Esne gaina bota, giro iragatzi, eta krematxua indadakau. Hemen ningo jakenaek, xerratu, onton txapelak, salteatuko ditugu sartai berdinan. Eta gero vinagretakin jarriko zea, bale? Ingozuna da, igual da nahin berren, behitu, badatzuria ondo txikituta, eta tomate erdi hau, hori bertara bota, gio perexil pikatua, eta hori gero arraiai botako jo gainetik, bale? Eta hemen txe, behitu ze itxura hartu digun patata eta albertini eta piperra da honek, hemen ontuk markatuko ditugu, txapelak eta bertara sartuko ditugu. Bueno, eta hau esan da, mingainai jarraitu behar dio ematen. Horrela, ongi? Oso ondo, oier. Bueno, nola jarri behar dia zurekin kontaktuan norbaitek nahi badu, hobeto arnastu, alegila. Publizidade pizkat. Ai, noski. Publizidadea eta laguntzeko jendia ere bai, lagungatzeko etorri zea eta. Hori da, esaten izuana, Oio Sanjur Jomate Instagrameko izena dut, eta hortxe agertzen da, bai? Eta hortik jarri daitezkeniekin harremanetan. Gero Oxygen Advantage konpainiatik ere hor nago publizitatua, eta bilatu ezakete nire izena, eta hortikan ere nirekin harremanetan mail bidez edo. Vale. Eta zu zaude hor buru belarri bakarrikan, bakarrik zaude historia honen aurrian, edo laguntzailea dazkazu, nola moldatzen zea? Badaukagu, formakuntza jaso dugunen talde zabal bat, bai? Mundu osoan formakuntza jaso duten instruktoreak ero bagara, eta badira, karo, espezialista ezberdina, badira odontologoak, neumologoak, badira dentista funtzionalak, esaten izuana. Zakit, espezialiade ezberdina, orduan zuk zalantzaren baldin baukazu eta besten gara bat abestearekin. Eta orduan hor zuen artean lagunduko zeate, pentsatzen dut, ezta? Azkenian jendia arazo antzekuakin ibiliko alde batetik bestea, ezta? Hori da, hori da interesgarrena ere. Nik azkenean baukat espezialidade bat, ez? Eta beste espezialistekin laguntzea eta aholkuak eskatzea eta garrantzitsua da, noski. Zenbat zaudete hor, zenbat lagunik egintzen duten kurtso hori? Nik egin un beste batekin. Bai. Baina gerora ere, igual 8 batek edo egin dute. 8 bat, eh? 8. Ah, 8 bat. Baina, mundu osoan, badira, Badira bastante. Bikain. Eta 8 horiek hemen guazate orduan. Bai, hori da. Bikain. Bueno, eta, Kirola, jarraitza aldek etzekiat. Zadarrea juten da etzekiat. Zen Kirola alde bate hautsi ezu futbola, esan dezure bai zabela talde batei laguntzen, baina gustatzen zaizu jarraitzaile zutxua zea futbolana edo alde bate hautsi ezu bestela? Bira, zutxua ez naiz, baina, afizioa ere jarraitzen dut izaten, baina egia da intentsitate gutxiagokin bizi dudala. Ze futbola hautsi ondoren, ez dakit, hartu dut nola distantzia moduko bat. Bai, esaten dute, beti desintoxikazio puntu bat derrela alde horretatik ere, eta gero jendea bueltatzen dela, eta ni nago pizkat garai horretan orain. Osea, guain bueltatzeko garai horretan zaude edo... Edo pizkat distantzia hartuta. Distantzia hartuta. Bai, osasuna jarraitzen du noski, baina, ez naiz ere... Rojioa da betirako, ez da? Hori odolian eman batea, ez da? Noski baiet. Ondo. Hemen ingoitutena da ja. Perretxikok markatu. Vale, emango jote energia pixkat, zatari honei. Hau txikiago edo... Bai, ez? Ondo aiaiz. Hau salteatuko ditugu hemen.
Zinazu, txapelak hartzen. Vale. Eta, vale. Eta hoi, honea bota. Ja txiki indezuna, bertara bota. Vale. Bueno, eta txoi txiki batek esan dit beti, bertxotan ibilitako baseala, ez da? Esan da, ala. Bueno, gezurra esan die? Ez te sinisten, arek ez di gezurrek esaten da. Gezurra berez ez da gezurra, baina... Berez ez da gezurra. Baina, Lizarran bizitzen nintzela, bazen bertso eskola, eta, bueno, urte bete egon nintzen, eta egin genuen zeo zer, baina fundamento askorik gabe. Bai, Egia esateko. Orduan ez zinan kapaz izango ban bertso botatzeko hemen. Zu lagundu ezketo? Nik, bueno, beste batek utziko dugu, bale. Ondo. Bueno, ez dakit, zeo zen naizuna ipatu gero gehiago arnazan munduan, zeo ze utzin deun txintxilika edo. Nik uste dut nahiko buelta hona eman diogula, ez? Guztiari. Ba, egila zan bai, ze garrantzitsua dan. Garrantzio zurretik hartu behar dala, ez da? Zabela ondo beteta. Zabela baino diafragma. Diafragma, erabiltzen, dudi gabe. Bueno, hemen, indetena da, behitu, tempura iteko, beti urotzakin. Horregatik atea etoz gailutikan. Zergatikan? Hotza da honian, gero reakzioa pregitzen duen garaian, hobi eiteu. Ingo deuna da horrela, ez denai ez fin-fina, ez potolua. Hau, ondo dakau. Hemen txere, perretxiko behitu, vuelta eta vuelta mandi jau, eta hau ja, patatan gaina gotako dugu horrela. Ze pintak horra rauta pregitu bautata, Ederra. Gatxizla, mar, earra indi gorko. Bueno, ingo deuna da, hemen, ospinetakoa bukatu, hemen dakauna, listo dakau, puriare primeran dakau, ingo etena da, hemen, arraia pregitzen jarri, eta oantxe gatoz. Ingo deuna da, baitu bat erakutsiko izuetiten, esketan akiteko ez diguten denbora maten, gaur egun badator eta ezin dut dana erakutsi. Usten dut ikusi zuela nola indeun dana, eta hemen ingo deun gauza bakarra da, baitu, gatza lorilla bota, barruaino sartu, eta guain lupilla, zuzenian, frigitzea, olioa tope, eta nasketa freskua. Oantxe gatoz, plateratzea. Dena prestatu deu, hemen atzkenengo arraiakatea behar ditugu, eta oi ermaiako nahi pare bat buelta. Bueno, ezin hobe, eharra indigu gaurko hone bai. Bueno, eta ordu hau da guain zure hogi bidea, onta dedikatzea, ez da, oier? Ba, izan eteke baietz. Horrekin nago orain entretenitua eta motibatua ere, bai. Bikain. Eta, orduan, jendiai zea holkatzen diozu. Ez, entzun badute eta... ze atentzioa ditu badie nik kontatu duana eta, kaso iteko, eta... Hori da. Importantea dela horri ere erreparatzea, eta, bueno, osasunerako, beti edozer gauza lantzeko dagoena, importantea dela, ez? Osasuna beti da garrantzitsuna. Dudi gabe. Eta batzutan arnazketakin hartu itegea, eta ze garrantzitsua dan. Esan duen bezala, ez? Arnaza ondo hartzeko, baizik eta gorputzeko atal guztiak berdutelako, ez da? Oxigenua. Horixe. Dudi gabe. Kiston itxura, lupionek, Bai. Vuelta eta vuelta. Dio denbora gehiago eman, zatikan bestela kurruskari gelditu da, eta barruti xamurra nahi non. Bale, hoi listo. Hemen ningo deuna da, jarriko deu, onto eta patatakin da, piperradakin indeun nasketatxua. Bale, zitxurai. Hemen politako gelditzeko, sukaldariko leiten deu. Gainian goxuen, begitik ondo sartzeko. Eta beste gabe, nik uste eta hauek eroko utziko ditugula, hor nahiko dazkau platerian. Ingo deuna da hemen, vinagretatxua bota, prestatu deuna, baratzuria tomate, perexila, eta beste gabe. Gainetik pixka botako diou, horrela xe, eta bukatzeko, perexil txorta bat, eta honekin, galko saioa bukatu dugu. Bueno, oier, azteko eta behin, mi esker etortzeatik, mi esker gudan noi eta behan ajutea nahi hobeto arnaztea erazteagatik, oso garrantzitsua gala, eta urrena hemen nengo gaitu nahi gene arte. Eskerrik asko zuen gonbiteagatik. Agur lagunak. Aio.